atal honetan hainbat estrategia aurkeztuko dizkizuet, maila personalean zuen erabilera handitzeko, eta baita ere, neurri handi batean, seme-alaben ingurunean euskararen presentzia eta erabilera handitu dadin. Kontutan izan behar dugu zuen artean oso maila eta tipologia desberdinak izango direla. Batzuk izango zarete euskaraz egin joitu zuenak eta zuentzat aipatuko ditudan batzuk ez dira hain baliagarriak izango, baina segurazki beste batzuk izango zarete hainbat arrazoirengatik euskara beti eta denekin erabiltzen ez duzuenok. Eta zuentzat segurazki pista batzuk bintzat baliagarriak gerta dakizkizueke. Hasteko esango nuke, importantea dela, jakitea inguruan zeintzuk dakiten euskaraz. Batzuetan, eta uste gehienetan, pentsatzen dugu, euskaraz dakitenak, benetan dakitenak, baino gutxiago direla. Eta hor, sorpresak izango dituzue. Lehenik, jakin, zuen inguruko gurasoen artean zenbatek dakite euskaraz. Zuek erabili ohi dituzuen establezimendu komertzialetan zenbatek daki euskaraz. Lankideen artean zenbatek dakite. Uste dut hori lehenengo puntua importanta dela. Jakin inguruan zenbatek dakien. Eta askotan sorpresak hartuko dituzue. Hasi ikartzen eta ikusiko duzue. Bigarren alistateke, persona hauen artean, zein egiten zait errazena, euskeraz egiten hasi nahiko nukela adierazteko. Askotan hori da, hau esplizitetotu egin behar da. Jendari esan inbehar zaio. Aizu, hemendik aurrera nahi nuke gure arteko harremana euskaraz izatea. Norekin gertatuko zaizu hori harrizena? Hasi, zerrenda horretatik hasi begiratzen, bira, honi esango nioke. Eta gainera esan, kasu horretan zuen seme-alabi erderaz egingo balia behintzat, kasu horretan ere seme-alabi euskaraz egiteko. Behin lehen urratsau emandakoan, beti ere erresago gertatzen da beste personai ere hori adieraztea eta hori planteatzea. Eta hori esperientzia personaletik esaten dizuet, nik gaztetan mundu guztiarekin erderaz egiten nuelako. Eta hau planteatzea askotan gertatu zaidalako jende askorekin. Bilatu norekin gertatzen zaizuen erresen, persona horrekin hizkuntza ohiturak aldatu eta hasi zabaltzen aldaketa hori beste persona eta egoera batzuetara. Beste puntu bat izango litzateke, euskarazko ekintzetan, euskarazko eskaintzetan parte hartzea, eta bai zuen ikastetxean, edo zuen herrian, edo auzoan egon daitezkeen horietan. Uste dut euskarazko ekintzetara azaltzea, horrek ere aukera ematen duela, aurretik erderaz ziren hainbat harremanak euskaraz izan daitezen lortzeko. Eta zuen eskola edo udalerrian euskarazko ekintza gutxi antolatzen bali bada, antolatu. Ikastetxen kasuetan iruditzen zaitu oso garrantzitsua dela guraso euskaldunen artean euskara batzordeak sortzea. Era guztietako iniziatibak sortzeko, planifikazio egoki batzuk bideratzeko eta bar. Egin kontu, guraso euskaldunok egiten ez balin badugu, besteek ere ez dutela egingo. Eta alde horretatik guraso euskaldunok motore eta akuilu izan behar dugu. Motore, akuilu eta eredu. Eta uste dut dinamika horiek planteatzea importantea dela. Ez balin badugu zuen ikastetxean euskara batzordea, zuen herrian ez balin badago euskara talderik, uste dut importantea litzatekela horrelako egiturak sortzea eta hoien inguruan iniziatiba eta ekintza gehiago egitea. Askotan aipatu izan dugun bezala, nahi ditza beti euskaraz egin. Horrek ate asko zabaltzen ditu eta euskararen erabilerarako aukera asko sortzen ditu. Hitz egin euskaraz aldu zuen neurrian. Ez lotxatu, hanka sartzeko beldurrik ez izan. Uste dut hau, behin da berriz azpimarratu behar dugula. Baina hizkuntza bat ez da ikasten espalin bada hanka sartzen. Eta uste dut hor, autoestima linguistikoa ere landu egin behar dugula. Guztion euskara garrantzitsua da. Erabili ezazue dakizuena. Eta gainera zenbat eta gehiago erabili, orduan eta gehiago hobetuko duzue. Eta horrekin, esango nuke, euskaraz gozatzeko ahalik eta gehien. Aukera asko daude gure inguruan, askotan pentsatzen duguna, baina gehiago, bai sareetan, bai pantailetan, bai herrietan, euskarazko eskaintza handia daukagu, goza ezagun, euskarazko musikaz, literaturaz, audio, bideo, pelikula, programez, eta bar.
eta goza dezagun guk, goza dezatela gure seme-alabek, eta goza dezagun gure seme-alabekin. Uste dut guzti honek transmititzen duela hizkuntzarekiko atxikimendu bat eta hizkuntzarekiko maitasun bat eta hizkuntzarekiko praktika eredugarri bat. Horregatik behin eta berriz esaten dugunean aurrekin euskaraz egin, baina aurrekin eta aurren aurrean eta aurrekin batera ere euskaraz egin eta gozatu. Eta zergatik ahalegin guzti hau, askotan gure buruari galdetzen dugu, zergatik ari gara guzti hau egiten. Eta uste dut horretarako irulogiko eskuaren metafora oso erabilgarria izan daitekeela, pentsatzen dut gehienok jakingo duzuela, Iruñetik gertu, Irulegin, Burni Aroko herriska batean azaldu zela prontzezkoa olako kutxun moduko bat, esku formarekin, eta han bazeuden inskripzio batzuk, eta horietatik hitz bakar bat destifratu dute orain arte adituek, eta hori da sorioneku. Eta bai, esan genezak, sorionekuan gu, oraindik ere, euskaraz ari garelako, eta euskara guregana iritsi delako. Mende hauetan hizkuntza komunitate asko desagertu delako. Eta euskara gugaraino heldu balin bada izan da, hemen egon delako hizkuntza komunitate bat, bere hizkuntzari garrantzia eman diona, eta bere hizkuntzak aurrera egin dezan nahi izan duena. Onaino iritsi balin bada, iritsi baldin bagara izan da, ezu horrek ekarri gaituelako ona. Eta esan behar dugu, gaur egun euskararen biziberritze prozesua dela munduko hizkuntza gutxituen artean prozesurik aurrean duenetako bat. Eta munduko beste hizkuntza komunitateak guri begira dauden neurri handi batean, eta askotan esan izan digute. Euskaldunok esan diguzue fallatu, baina horrela, zuzenean esan digute. Eta horrekin zer esan izan digute. Ba hemen, aurrera eramaten ari garen prozesu hau aurrera dijoan neurrian motibagarria eta erreferentzia ere badela munduko beste hizkuntza komunitateentzat. Eta gure prozesu honek atzera ingo balu, kaltea litzatekela bakarrik guretzat izango, baizik eta baita munduko beste hizkuntza komunitateentzat ere. Azken batean, euskararen aldeko borroka mundu hobe baten aldeko borroka delako. Zer lortu nahi dugu? Gizarte justuago bat, gizarte solidarioago bat, nun hizkuntza, nortasun eta jende guztiak lekua izango duen. Hori da azken batean euskararen aldeko borroka honen helbururik nagusiena. Horregatik, nahiko genuke, bazuen partaidetza, eta horregatik hezkuntza komunitatea osatzen duzuen guraso euskaldunak, guraso erdaldunak ere behar zaituztegu prozesu honetan, eta behar dugu euskaraz ikasten ari diren aurroien aurrean ere euskaraz egitea. Ea lortzen dugun guztion artean, lortuko bagenu. Aurren gehiago egitea, guraso euskaldunek bere hizkuntza ohiturak aldatzea, guraso erdaldunak euskarara erakartzea, uste dut festa handi bat antolatzeko moduan izango ginatekela. Beraz, urratsez urrats, aurrera eta animo. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.